Ongi etorri Euskal Herriko Unibertsitateak Bilboko Ingenieritza Eskolan duen aula espazio gelara. Proiektu honek bi adar nagusi ditu, ikasgela bera eta izen bereko behatoki astronomikoa. Ikasgela honetan adibidez, zientzia eta teknologia espaziala master ofiziala ematen da, 2009-2010 ikasturtetik, Bizkaiko Foru Aldundiaren finantziaziopean. Aurtengoa beraz, 13. edizioa da, eta guztira 220 bat ikasle pasadira ikasgela edo master honetatik. Masterra amaitu ondoren ikasle gehienak, 80%, espazio gaietan lan egiteko aukera izan du. Bai alde batetik, fisika aplikatua sailean doktorego ikasketak egitea erabaki dutelako, 12 bat ikasleren kasua izan dena, edota bestetik, masterrak espazio munduko enpresekin duen harremanari esker, IDOM, Sener, Satlantis edo AUBS moduko enpresetara joan direlako. Edota, azkenik ikasle gutxi batzuen kasua izan den moduan, Europako Espazio Agentziara, ESAra salto egin ahal izan dutelako. Izatez, ESAk urtero antolatzen du eta babesten du hitzaldi ziklo bat hemen ikasgela honetan gure ikasleentzat. Irakaskuntza jardueraz aparte beraz, beste divulgazio eta ikerketa jarduerak ere jasotzen ditugu gela honetan. Zientzia planetarioen taldetik adibidez, urtean zehar hitzaldi ezberdinak antolatzen ditugu, gure aldetik edo unibertsitateak antolatutako zientzia astearen baitan, baita behatokira bisita presentzialak ere, eta azkenik ikerketa munduko bilerak edo kongresu txikiak, orain arte adibidez Marteri buruzko bat egin genuen nazioarteko ikerlariak ekarrita. Gaur egun, NASAren Perseverance ibilgailuaren MEDA instrumentuaren parte garenez, edota etorkizunean ESAk Martera baita bidaliko duen ExoMars ibilgailuaren instrumentu bateko parte garenez, bilera zientifiko gehiago egiteko asmoa dugu eta nola ez hitzaldi divulgatiboak ere bai. Baina esan dizuedan moduan, beste adar nagusia behatokia da, 2010 urtean sortu zena, eta gaur egun 3 zatitan banatu dezakeguna. Gaueko behatokia, eguzki behatokia eta txikiagoak diren eta beraz mugitu daitezkeen teleskopioak. Jatorriz, masterreko ikasleek TFM-ak, hau da, master amaierako lanak edo eta praktikak egiteko sortu zen behatoki hau, baina gaur egun guk ikerketa egiteko ere erabiltzen dugu. Hala ere, teleskopioen eta behatokiaren nondik norako guztiak, xehetasun guztiak, nire kideek azalduko dizkizuete orain jarraian. Hemen gaude aula espazio gelako T50 behatokian. Hemen daukagu gure behatokiko teleskopio nagusia. Eta honek, 50 izen hori darama, bere ispilu nagusia 50 zentimetrokoa delako. Bertan dago atzekaldean eta berak bereganatzen du behatu nahi dugun objektuaren argia. Bertan, metatu egingo da argi guzti hori eta bigarren ispilu batean, bigarren sekundaria deitzen dioguna, errebotatu egingo du bertatik nahi dugun instrumentura bidaliz argi guztia. Ze instrumentu dauzkagu gure behatoki honetan? 3 instrumentu mota dauzkagu. 2 kamera, bat hor jarrita daukaguna, angelu handiko kamera bat, eremu handiko kamera bat, eta beste txikiago hau, kamera planetario bat. Lehenengo kamera, eta bero, hirugarren instrumentua, espektrografoa izango litzateke. Lehenengo kamera horretan, hor kokatuta daukagun kamera horretan, kamera hori erabiltzen dugu eremu handiko irudiak ateratzeko. Eremu handiko irudiak, hau da, ilargi betea, gau batean ilargi betearen zabalera daukaten zeruaren tamainako zatia hartzen du. Bertan, behatu ahal izango ditugu objektu oso dizdiratuak ez diren objektuak, galaxiak eta nebulozak bezalakoak, eta beraz, handipena txikiagoa izango da. Ordea, kamera hauekin, kamera planetarioekin lortzen duguna da argazkien edo irudien handipen askoz handiagoa, objektu handiagoak, izenak esaten duen bezala, planetak behatzeko erabiliko dugu normalean, eta objektu hauek beraz nahiko askoz ere dizdiratuagoak izan beharko dira bestearekin behatzen ditugunak baino. Eta azkenik, hemen daukagun 3. tresna, izango litzateke espektrografoa, honekin egiten duguna da behatu nahi dugun objektuaren argia hartzen du eta
argi hau deskonposatu egiten du uhin luzera desberdinetan. Eta beraz, kapazak gara horri esker jakiteko objektu horrek ze energia daukan uhin luzera bakoitzean. 3 tresna hauek kontrolatu daitezke hemen bertan daukagun ordenagailuarekin, behatokiko ordenagailuarekin, edo modu erremotoan urrutitik, ere bai unibertsitatean dauden beste ordenagailu batzuetatik ere bai maneiatu dezakegu eta erabili ahal ditugu tresnak bertatik. Eta funtzio batzuk ere bai automatizatuta daude. Hau guztiarekin lagundu egin diute ikasleek. Ze ikasle? Zientzia eta teknologia masterreko ikasleek. Hauek, beraien master amaierako lanak, gurekin egiten dituzte batzutan, eta orduan horrelako gauzak ere bai garatzen dituzte. Berez, teleskopio hau haiek erabiltzen dute batez ere. Master honetako ikasleek, zertarako beraien praktikak egiteko horrela, kapazak dira ikusteko nola funtzionatzen duen teleskopio batek benetan, eta trebatzeko beraien erabileraetan. Beraien etorkizun profesionalean teleskopio baten aurrean topatzen baldin badira noizbait, jakingo dute gutxi gora bera nondik nora doazen egin behar dituzten lanak. Hau modu eskalatuan dagoen da eta askoz ere txikiagoa profesionalak baino, baina gutxienez badaukate trebakuntza hori eginda. Eta gainera ere ikasle hauek gurekin master amaierako 6 gradu amaierako lanak egiten dituzte, batzuk parte teknikoan oinarrituta, esaten nuen bezala, errobotizazioan, automatizazioan, eta beste batzuk datu zientifikoen esplotazioa egiten dute, eta beraz lan zientifikoagoak lortzen dira galaxia urrunetatik, planetetarainoko gaietatik abiatuz. Maiz, galdetzen diguzue, ea posiblea den Bilbo zentruan dagoen teilatu batetatik zerua behatzea. Ea posiblea den San Mames parean dagoen eta dagoen argikutzadurarekin bertan dagoen teleskopio batetik ea posible omen den zeozer egitea. Bueno, puntako zientzia ezinezkoa da egitea, baina bai kapazak garela modu pedagogiko batean gure ikasleei transmititzen zer egin daiteken. Eta baita ere argazki polit batzuk ere bai lortzen ditugu gure webgunean daudenak bezalakoak, planetak ateratzeko kapazak gara, ilargia noski, nebulosa eta galaxia batzuk ere bai atera izan ditugu, beraz, horren eina edo helburu nagusia batez ere pedagogikoa izango litzateke. Bueno, eta orain Arratek azalduko dizuet bakarrik gaueko teleskopioa hemen azaldu dizudana, baizik eta orain Arratek eguzki teleskopioari buruz hitz egingo dizue eta eguzkiari buruz ere bai. Hasteko lehenengo jakin behar dugu nolakoa den eguzkia, ezte? Eguzkia esfera erraldoi bat da, gazez eta plasmaz osaturiko esfera da, eta lurrarekin konparatuz, bere diametroa lurrarena baino 108 aldiz handiagoa da. Era berean, bere nukleoan ere, erreakzio nuklearrak etengabe gertatzen ari dira, eta erreakzio nuklear horiei esker, bere nuklearen temperatura oso altua da, 15 milioiko gradukoak gutxi gora bera, eta erreakzio nuklear horiei esker ere, eguzkiak energia kantitate oso altua sortzen ditu. Gero, badakigunez ere, eguzkiak etengabe bidaltzen edo emititzen ari da argia, ezta? Eta badakigu eguzkia dela eta lurran bizitza ahalbidetzea posiblea dela, ezta? Edo ahalbidetzen duela. Beraz, beste aldetik ere, honez gain, eguzkiak ere jarduera aldakorra dauka, gutxi gora bera 11 urteko zikloa jarraitzen duena, baina, honi gaituz, eguzkiak ere jarduera aldakor txikiago batzuk ditu, aurre ikusteko oso zailak direnak, eta batzutan, kasu hauetan, eguzkiak materia emititzen du espaziora, eta materia hau espaziotik, edo materia honek espaziotik bidaiatu egiten du. Beraz, nola behatzen dugu, edo zertarako behatzen dugu guk eguzkia, ezta?
Guk badakigu, gaur egun mundu oso teknologiko batean bizi garela eta geroz eta satelite gehiago daudela planeta orbitatzen, ezta? Eta beraz, eguzkiaren jarduera aldakor hauek, ezta, materia emititzen, materia lurrera ailegatu dezake, eta ailegatzen denean, satelite hauek kaltetu ditzake, interneta galduz, adibidez, guk gure egunean, interneta galduz, irratiko komunikazioa galduz, edo, are gehiago, itxalaldi orokorrak eraginez. Beste aldetik, orduan, nola behatzen dugu eguzkia? Gure kasuan, 3 teleskopio ditugu, 150 milimetrokoak, eta teleskopio horietan filtro berezi ezberdinak daude. Eta, lehenengo eta behin oso garrantzitsua da eguzkia behatzerako orduan, kontutan izatea oso kaltegarria dela, zuzenean eguzkia begiratzea, zen eta erretina kaltetu dezakegu edo erre dezakegulako. Beraz, beti erabili behar dira prisma edo filtro bereziak, prisma bereziak, bale? Orduan, gure kasuan 3 filtro ditugu, jarraia, kaltzio eta H-alfa, eta 3 filtro hauek eguzkiaren alderdi desberdinak aztertzea ahalbidetzen digutu. Alde batetik, jarraian adibidez, ikusi dezakegu eguzkiak zuzenean begiratu edo behatu ahal bagenu bezala, horrela ikusten dugu. Eta, kasu horretan, eguzkiaren orbak oso ondo ikusten dira. Gero, kaltzioan adibidez, beste alderdi bat ikusten dugu, hau da, eguzki orben inguruan leku edo eremu magnetiko handietako lekuak ikusten ditugu, eta amaitzeko, azken filtroan, adibidez, espazioa lantzatzen den edo emititzen den materiari ikusi dezakegu. Eta, bukatzeko, gure kasuan, teleskopio hauek erabiltzen ditugu, zientzia eta teknologia espazialeko masterraren ikasleek, praktikan jartzeko gelan edo klasean ikustako teoria. Kalalatoko behatokia 2050 metrotara dago kokatuta, Filabres izeneko mendilerroan, Almeriatik 81 kilometro iparralderantz. Behatokiak hainbat teleskopio dauzka, besteak beste 3,5, 2,2 eta 1,3 metroko irekira daukatenak. Begira programa, Zientzia Planetaren taldeak eta CSIC-aren artean burututako hezkuntza proiektu bat da, Javier Gorosabel eta Agustin Sánchez Labega abiatu zutena. Programa honen helburua da, Zientzia eta Teknologia Espazial Masterreko ikaslei teleskopio profesional bat ustea, astronomia profesionaleko alderdi desberdinak ikusteko. Programa honen baitan, behaketa publikoak egin dira, jendeari astronomia eta astronomia profesionala egiten den lana hurbiltzeko asmoz. Behaketa hauetan, 1,3 metroko teleskopio erabiliten da DLR kamerarekin, guztia urrunetik kontrola daitekelarik irudietan ikusten diren interfaz grafikoen bidez. Behaketa batzuen adibide moduan, hemen daukagu Zurrunbeloaren galaxia, M51 izenarekin baita ezaguna dena, kolore faltsuan aterata, eta baita Ganmeinspien estanda bat, artikulu zientifiko baten parte hartzea ahalbidetu zuena. Horretaz gain, Zientzia Planetarioen taldeak badauka, Kalalalton baita, 35 zentimetroko teleskopio errobotiko bat, urrunetik kontrola daitekena baita. Honekin, hemen ikus dezakegun Jupiterren irudi atera egin zen filtro infragorri baten. Filtroen erabilerak ahalbidetu egiten gaitu, ehun luzera desberdinetan behaketak egiten. Filtro bakoitza aukeratu egiten delarik filtroen erruleta bat erabiliz. Azkenik, ikus dezakegu adibide moduan baita ilargiaren mosaiko hau. Hainbat irudi elkartuz osatu egin dena. Azkenik, utzidazue program lankidetzari buruz hitz pare bat esaten. Astronomian, profesionalen eta amaterren edo astronomia zaleen arteko lankidetzari deitzen diogu program, eta zientzia planetarioen esparruan behintzat oso ohikoa da. Zerua handiegia da, zabalegia da, profesionalek bakarrik behatzeko,
eta batez ere lurretik ikusten ditugun planeten kopurua mugatua da. Eta gainera, behatoki profesionalek ezin dute normalean jarraipena egin luzaroan. Horregatik, astronomia zaleei edo amaterrei laguntza eskatzen diegu eta oso ohikoa da proam lankidetza hori. Guk adibidez, Euskal Herriko Unibertsitatean zientzia planetarien taldeak badauka web zerbitzu bat, PBOL edo Planetary Virtual Observatory Laboratory deitzen dena, eta bertan amaterrek jartzen duten edo biltzen dituzten planeta irudiak jasotzen ditugu gero ondoren ikerketa egiteko horrekin. Horrelako lankidetzetan 40 artikulu zientifiko baina gehiago idatzi dira estatuan eta oso beharrezkoa da gure esparruan behintzat. Beraz, jarrai dezagun horrelako lankidetzarekin profesional eta amaterren artean. Eta besterik ez, espero dut bisita hau, Aula Espazio Gela behatokira eta ikasgelara izan dugun bisita hau gustokoa izan zaizuela eta hurrengora arte.